Olimpiar jokoetan lehiatzen den kirolari oro da punta-puntakoa. Denek ez dute oihartzun bera izaten hala ere, eta batzuk besteek baino errazago bereganatzen dute publikoaren arreta. Joko hauetan horietako batzuk kale egingo dute, arrazoi bat edo beste dela medio. Atleta errusiarren kasuak izan du oihartzun handiena. Kontrolatutako doping sistema erabili izan egotzita, Atletismo Federazioen nazioarteko elkarteak herrialde horretako 78 atletei Riora joateko debeku ezarri zion. Tartean, dominen lehian ziurtat hartzen ziren hainbat kirolari du. Bi urrezko domina eta brontzezko bat irabaziak dituen Jelena Izinbaieva pertika jauzilaria da horietako bat. 34 urterekin, aurtengoak bere azken olimpiar jokoak izango zirela suposa daiteke. Baina nazioarteko olimpiar batzordeak inoiz positibo eman duten kirolari errusiarrei jarritako zigorra dela eta ezin izango du parte hartu. Bere herrikide Maria Sharapova ere antzeko egoeran dago. Bi urteko zigorra jarri zioten ekainean, eta irailean emango dute azken erabakiaren berri epaitegien. 2012an Londresen zilarrezko domina lortu zuen Sharapova. Hala ere, olimpiadetan ez egoteko arrazoi bakarra ez da dopina. Turrean erori eta izandako lesioagatik Alberto Contador txirrindulari espainiarrak ere ez du joaterik izango. Ez da Brasileko saskibaloi taldeko izarretako bat den Thiago Splitterrek ere. Urte hasieran aldakako operazioa egin zioten eta ez da garaiz osatuko. Leian ikusiko ez dugun beste izar bat LeBron James da. Kasu honetan bere erabakiz. Denboraldi luzearen ostean deskantsurako aprobetxatuko dugu gara.